Zer esango dizuet nik ba Asierren inguruan? Bertso bat botatzeko tan nintzen, hori izango zalakoan, modu bakarra bera berpizteko eta niri zaplazteko eder bat emateko. Baina ez dizu eta bestuko, ze berak eskatu zuen espreski, ez favorez oierrek ez dezela abestu, eta are gutxiago bertso bat bota. Gaur goizean, aparizio bat eukidez. Badakizue ba, albisteak bihotza txikitu digula ez, intxaurraren tamaina izan arte, den hori. Eta zurrun bilo hortan, bakau goizean, begiak zabaldu eta lehenengo kafea hartu bitarteko tarte hortan, mugikorrak dardar egin dit, eta mugikorra hartu dut, egiratzeko ja zer demontre zan ordu bietan. Eta Asier zan, bi mezu bihotzen zizkian Asierra. Bata, ze demontre egiten duzu zeuk azala berritu gabe, oraindik. Eta bestea zen, ea zenbat bisitari bakarri izan dituen bere agurrak zuzeu, azken hiru egunetan. Eta gero konturatu naiz, oraineko ean negoela eta nintzela jeki, eta dana delirio eta dena amets bat besterik etzela. Izan ere, zuzeu zen bere ametsa handi bat, bere proiektua, aztapenetatik indarrez bultzatu zuena, konbentzitu gintuen gugeu ere, konbentzitu zuen Mikel Asa, konbentzitu zuen Josu Erguin, konbentzitu zuen Urko, konbentzitu zuen Ritxi, Bina eta Nart, Iñaki Larrañaga ere, konbentzitu gintuen bere proiektua etorkizuna behar zuela izan. Eta hemen balego konbentzituko zizuen zuei ere, seguru nago, aipatu zizuela bain edo bain, bertan idaztego. Eta guk, ba, egin dezakegun bakarra da bere, bueno, zuzeuko lantaldetik bere proiektu horri jarraipena ematea. Askotan irakurri dut eta entzun izan dut egun hauetan Asierra handi bat zela, ez? Eta nik ere gara nioen, berarekin ikasi nuela zertzen pertsona handi bat izatea, gizona handi bat izatea. Jendea, mundu bat berarekin daraman gizona, edozein etxe bizitzak gaztelu bihurtzen duena alabeharrez bera barruan sartu dadin. Eta handi geratu zaigu baita ere berak utzi digun utxunea. Baina zuzeutik behintzat gure lana izango da handi, utxunea handi hori betetzea. Gora Asier eta gora zuzeut.